ez dugu berdin, kontatzen historia, zaila da ulertzea, bestearen egia, baina kantatu nahi du, zapalduen olerkia, estarita dute, samin guztia, oe utxeri, amaren markoe, lapurtzen diguten denbora eskorrari, urdinotzei, aitaren beldurrei, sufritzen dugun hori. Bueno, orain ja piztuerarekin hasiko gea, eta labur-labur esplikatuko dizuet txondorraren nola eraikuntza, nola egindan, bai? Azkenean orain lurrarekin tapatuta ikusten dugu, baina horren azpian maldakizu zer dauen. Egurre, ezta? Bueno, lehenengo egurre ekarri zan, bai? Eta txondor plaza egin zan. Badakizu beti txondor plaza egin bardala, lurra prestatu, ezta? Gero hortxe enborra handi batzu jarri ziren, sarea deitzen dan horri, bai? Ondoren alkatea, bai, dan ardatz nagusie, bai? Txondorra zuzenena ondo irtetzeko. Gero tximinia, bai? Hortxe barrun tximinie badauke karratue. Eta hortik gaur botako deu, brasea, txingarra, bai? Eta gero estaltzen hasi zan, enbor pila batzuekin, bai? Lehenengo handienak eta gero txikitxoekin, bai? Lanbide zar bezala esan genezatik dala, bai? Ez gaude txondorgia, ditu bain tapak entzen nahi da, bai? Tximinia prestatzeko, bale? Gero, itzali azararen amaikian iten da, bai? San Martineko zeriko asteburu horretan, bai? Datorren igandean baita ere, bai bilaldizu bat daukeu, kuartu departuak eta zer diran ikasteko, bai? Berrion bat urte dauten, pagomok bat ikustea, horzen. Lapurreta alzazte. Guantek. Zut goran, eskaileran erdian, bai? Honde pasokizu zuen. Bai. Vale. Aldala, handik, gutxienako guzti albo batak. Oso ondo aitor. Oye, que todo. ¿Veis? Es
Egosten hasita da hau, ikusten dezuekea nola ertetzen da, pixka bat arnasa hartzeko. Eskerrik asko gure Jose Ramoni, bai, gure txondorra handia egiteagatik. Eta, bueno, benetan, 11 hilabete batez piztuta egongo da, bai? 11 arte, lehen galdetu indiatea, benetazkoa zen, bai? Eta marron hemen egongo da, vigilatzen, goizez eta gauez, bai? Eta hemen txabolan biziko da, bale? Bueno, azaroaren 11an hemen espero zaituztet, nola itzaltzen den eta ikusteko, bale? Bai.